Bueno, adosten ze kursilotara joan beharko ginateke. Ikastaro asko daude, Bai, ikastaro asko, eta gero zuri horren besterako moten zu, ba... Ez esateko ikastaroa. Claro, elikagai manipulazio ikastaroa. Zelan zan hori? Lasai bizitzen ikasteko ikastaroa. Bai, asko. Egin ditugu. Asko egin ditugu, bat behar dut, neuk. Zuk? Bai, pinot. Sarrerak egiteko ikastaroa? Sarrerak egiteko ikastaroa esate baterako. Emango izut nik. Ia. 5.000 euro. Eta emango izut ikastaroa. 5.000 euro eta ikastaroa. Ez, 5.000 euro zakuen geuk. Eta iaia, atzo, gainera, aurrekoen, banatu egin genuen. Datoz lagunela iaia! Mikel Aritz, Gorosti Irunea, Itorret Aritz! Epa! Epa! Zaizan dori? Mikel Aritz! Botzia, jolasa. Horrekoan Gorosti eta Irune etorri zaizkigu, eta haiek esplikatu egutzen duten horrela botxen egiten den. jokatzen. Eta ja! Horrela egiten da. Botaten dan pelotia. Bai. Oso Modu ondo. asko dauz, Hori bat. Hori bat. Ikasteko erak, Bai. ja, hasi gara. Bueno, Mikel Aritz, ze moduz? Ondo. 10. saioa zuentzat. Aspertuta? Ez. Errutina, monotonia... Rutina gono dira. Bai, zalea zara zu, Aritz. Batzuena bai. Ja. Gauza batzu bako jalde, no? Errutinak dirua ematen duen bitartean, ondo, eta hori da zuen kasua. Esperientzia. Eta esperientziak, Beti, eta beti. alkarrekin egoteko aukera, bestak beste esango dugulako, bueno, ba, batera geratu Bai. ginen. Amaikoko osatu aurrekoen, urrezko galderen erdia be bai. Mikel, gertu egon ginen. Gertu, bai, baina. Sentsazio ona izango da. Bai. Mikel Aritz, final osoak egiten nahi zarete, eta... 3.825 euro, pilatuta. Esperientziaz gain, eta hori, bai. Ondo. Dinot, baina postasuna purtsu betu bai, bai, ezta? bai. Hor txezabetela. Postasuna, hori. Postasun Mikel hori. Aritz, abri, ongietorri. Gorosti da Irune, zuek ere pozik? Bai, baina geuri beha gustaten jaku. Bai, Ja. Hortara ere etorri gara, alegia. Gogoraziko dugu elkarte batekin, elkarlanean edo. Itzai guzu, Gorosti elkarteaz, mesedez? Edo Bai. Irunek, nork itzai ingo du? Irunek eingo dau. Irunek egingo dago berba. Bueno, da, azten elkartea. Aha. Da, azten elkartea deitzen da. Bizkaia osotik mogitan gara. Benetan, sedea edo ofizina getzen dekogu. Baina, bueno, desgaitasun desberdinateko hori ezen pertsonagaz, iteogu lan, aurten 10 urte iteoguz ja. Ondo? Eta, ba hori, apurbet, etorri gara bizibilizetako hau apurbet bai, ez da? Zenbat kide? Momentu honetan? Ide, langile gauz, 25 langile inguru eta... Erabiltzaileak. 800 da. Wow! Pentsa. 600 ez dakigu, asko. Oiei laguntzea dera, Gorosti, dirua ere... Dirua, zeda elkarte bat ez daukona diru... Laguntzarik edo, ezta? Bai, Aha. eta, bueno, asoziazio bat sin ánimo de lucro, orduan ez dugu ez dabe manejaten. Eta dirua zertarako behar da? Gu benetan etorri gara botzia ikusteko apurbet. Ikusgarritasuna emateko, ez da kirolari. Bai, kirola oso garesti da, kirola hau. bai, Oso garesti materiala, oso garesti kompetizioak, kompetituten dugu hori Espainia osotik, eta antze internazional, kibi bai kompetituten dugu. Orduen... Guztia finantzatzeko behar da. Bai, familiak euren poltsikotik pagabidar Gero zer bidaiak. garrantzitsue familizentzat bebai, ezta? Claro. Gorosti kidiek egotie, Hombre, bueno, ba, bai. gauzak egiten eta ondo. Ia laguntzeko moduri dugun, eta diru pixka bat ere Hau pasue. eramaten dugun elkartera. Hau pasuek, animo zorteon. Aitorretaritz, zer moduz? Ondo. Ondo, apurtxu bet urduriaritz, edo zer? Bai, baina, bueno, Baina azteko hasi gogoz. arte, bai. Ondo. Bai, hasi gara, Bueno, ba, Hasi gara! Aitor, nondik zatoz? itxasondotik. Aritz, zu? Lazkau. Eta noiztik lagun, eta... Urte batzuk bai, ja. Bai, ba, biok bizikletan ibilita eta txikitatik talde berdinei. Hori esan behar nuen, Lazkao, itxasondo, hor bada zonalde bat, ilaski deitzen diogu, zuek badakizu edo? Tontodromoa. Bai. Han ibiltzen bai gara bueltaka, txirrendulariok eta, zuek han ezagutu zenuten elkar. Bai. Apa, txirrendularia biak, ni luzer arte, ondo? Aitor kazetaria? Bai. Non zagauz? Berrian, ibilin izanen, bai. Berrian ibiletako, eta zer moduz? Esperientzia? Oso gusta, bai. Aritz, zetan zabilzu? Ni guantxe mekatronika ikasita, gero bizikletan, eta bain, opausaketak subiltzaile izateko asmoz. Oso ondo! Zer moduz praktikak eta ondo? Bueno, Teorikoa? hobeto nahi, Ja. baina ondo. Animo ba? Eta ze intentziorekin biluz ere?
humiltasunetik, baina zakua eramaten Oso, dugu. oso, Humil, baina... Ongi etorri mutilek gurera. Zondo. Bazakua ere humil, baina badoa gorantz. Gaur, eta kopuru interesgarria gaindituta. Jokoan, 6.175 euro. Zondo. Ba, egin gora, arrasto, zarrasto. Mesedez, laudio ikastola ipatu gara da. Orain bai, arrasto, zarrasto. Hasi egingo gara, Mikel Aritz. Lehenengo taulan, lehenengo arrastoak dio. Laredon, 3 daude. Hondartzak. Plazak. Eliza. Ez obsesionatu unibertsitatekoarekin. Ikastetxe. Gorosti Irune? Pilotaleku. Karrera. Arrastoa gona dira, lotu egin behar, baina... Herrialde batzuetan izkiekin adierazten da. Notak. La, re, do... Laudo puntu! Mikel eta Aritz zuen markagailura. Gorosti Irune, bigarren taula. Zebek estrenatu? Arrastonekin. Kirol ikuskizun batzuetan ateratzen dira. Ponpoiak. Zer? Ikusleak. Animatzaileak. Alde egokira begira jarri, funtzionatu dezan. Kamarak. Zer? Arezko erlojua. Mosaikoak. Betaurrekoen lengusuak dira. Katalejuak. Prismatikak, ondo. Laudo puntu! Zuek ere, Gorosti eta Irune. Aitor Aritz, zebek hasi erantzuten eta 3. taulan, lehenengo arrastoak dakar, etxeko gela ia guztietan daude. Atea. Entxufeak. Leioak. Eguzkitik babes zaitzake. Persiana. Toloak. Kortinak. Osondo! Hori bai! Eta beste lauro itamar, Gorosti Irune zuentzat. Gertu ginen baina, puntuak etorriko dira, Imintzio, beste, Mikel Aritz, hartu lekua, Gorosti eta Irune bestaldean, lehenbiziko errondara goaz eta denbora. Jauzi izara. Marea. Maria eta Jauzi. Mareatu. Zer dari? Zorabioa ez... Golpi hartu. Nola esaten da? Zorabiatu. Beste modu batera. Desmaia. Desmaia. Bai, ez. Konorte galdu. Kornote Galdu. Bai. Mimika. Txontxongilo bat. Muñeka. Bai, muñeko bat. Pampina, ondo. Dale. Etzea. Eskalada. Eskalada. Eskaladan irabazle. Tontorra heldu. Tontorrera heldu. Bai. Mendizale bikotea... Bai. Tontorrean, oso, gailurrean, bai. Bi alpinista gailurrean, oso. Zega norarekin gainera tontorrara. Iritsi, Mikel eta Aritz, oso ondo. Pampina ere bai, Ondo, neskak asmatzen bebikain, Ondo. merezitako 3 puntu. Beste hainbeste egiteko prest, Gorosti eta Irune. Bai. Hartu balekua, Aitor eta Aritz. Ja, itxasondo lazka ora, puntutxo batzu dialtza ditugun. Zuek bota proposamena beldurri gabe, denbora. Pentsatu, eta hasi. Bai, lehenbiziko? Kaja. Aukie. Aitzurrenin. Tximinie. Zer da? Kaskoa. Ba, eta horrekin, non dago? Mendin. Ez, Igeri. bigarrena, Atea ireki, sartu. Teklatu ere. Oso ondo.
Zer da? Idazteko makina. Bai. Oso ondo. Bien artean, Bai, oso ondo. Atxurrean eta... Bat lanen da beste behi da. Eta zehazki dira... Obreroa eta jubilatu. Bikoin. Eta bat falta? Eta, lehenengoa. Azkar. Ui. Kaja, atera, Lurrundu. tximinie, kea... Fabrika bat. Hartu lekuen. Fabrika bat, eskari iritsi, bueno. Saiatu gara, Irunek ia plato oso ere hartu du imintzioa egiteko. Irune batera eta bestera, fabrika behartzen. Bueno, bi, bale, berrogeina. Puntu. Aitor, leku hartzeko desia, zeina. Segi ba, motel. Mikel eta Aritz bestaldean. Ja ba, Iruko bat. A ver. Seguru baiet. Demora. Ikusi aurrena, banatu lanak. Eta... Hasi. Lentilla jarri. Lentilla. Jogurran. Bai? Ba, oso ondo. Igeri egin, submarinismo, urpekaria, Ez? marrazoa. Bainatze, marrazo txikiagoa, Bale, begiralea eta marrazoa. Ez. Non gaude edo? iztina baten, ondartzako begiralea, Ez. polikiroldeiko begiralea, Ez. akuarium batean, Vale. Donostiako akuariumean ikusten, marrazoak ikusten Donostiako Bat da. Bale, bat da begiraldea eta bestea da animalia marrazoa txikiagoa. akuarium barruan. Marrazoa. txikiagoa. Arrainak. Arraina, oso ondo. Bai, oso ondo. Arrainak, oso ondo. Bale, bosatu dugu ariketa, irri berretxe datoz lehiakidek euren lekutara. 60 puntu, beraz? Ez da gitxiagorako, 60 puntu. Eroglifiko batzuk. Akuariumera gogoratu. Bisita, hilogarekin, Bai, egia da, zesantzen idan. bai. Askotan joan bada ere, beti joan bada Memoriz ikasi arte. Bai. Zumaian egin dugu proiektu polit bat txikipediakin eta akuariumakin. Guau. Akuariumakin elkarlanean txikipediako artikuluak egin ditugu, bueno, apirilean egin genituen, eta gero erakusketa bat egin genuen, da oso Ei, proiektu zederra. Baina Donostiakoan. Bai, Donostiko akuariumakin. Zederra. Bateko aukera dauka gordan da. Mikel segilanien lan handia egiten zaizieta. Egia zan, txaloak denontzat, ze Wikipedia denon artean egiten da. Zuke, Ez? Bai. zuk. Nik ez du ez ere egin, baina, bueno. Mikel Aritz, eroglifikoak. Lehenengoa, hau denpara. Gure astoa da, B txikia, B... B luzea, B mehea, B altua, B... B eta luzea baderantzen noren zati, beste zeo zer falta B da. borobil gure astoa da. Belage luzea. Oso ondo. Bi ditugu, bat minuskula, besti maiuskula, larria, letra larria orduen. B, larri, da gainera luzea da, belarri luzea, bikain. Mikel, ona zara? Eroglifikutan. Belage luzea euskata. Aritzek laguntzen du. Aritzek laguntzen du, baita ere. Ondo. Aritz da ni Wikipedia bezala. Parte. Bigarren eroglifikoa denpara. Lapurra. Jaboia, jabo... Ez. Eskutako... Gela. Bai? Gel. Kolonia, tapoia... Galdio. Ze kolonia? Geldi? Gel. Ze kolonia da? Gel? San Mikel? Ba, Dior. Da. Gela, kenduta, gel. Orduen, gel, Dior. Lapurra, gel, Dior. Lapurra, geldio. Zugu perfume hori erabiltzen, beraz, aurpegiak, Hora txikipedia, 50 puntu! Erogliok, bai. Berak hori erabiltzen du. Bai. Bai. Bueno, Ez da zer estaltzeko, baina erabiltzen du. Garbize da, Bai. Zeo zer bada. Bai. Ados, hori bai, Usain ez ona da, dago, hori bai. Higienea primera Bai. egiten du, bai. Gorastite Irune. Usain gozodun beste bi eroglifiko, zuentzat. Lehenengoa denpara. Noiz erori zaizu belarritakoa, Al Pacino. al, baderantzunen zati. Alda. Bai? Alda? Azoka. Alda? Aldatzean. Aldatzean. Oso ondo.
fino al, eta gero pasaka da, eta non dau atzien, al da atzean. Aldatzean belarritako erori. Ondo. Bai, Gorosti? Bai. Nik ere irudipena ez zote duen, bai. Bai. Konbentzimendu osoz, Bigarrena, denpora. Bukatu zaigu. Salmoia, salmo erdija. Ez, bestera batera. Bale. Izoztu, izotza, izotza? Izozkia, izozkina. Izotza esan du, Izotza, bai. Izokina. Behiriko digu salmoiari. Izokina, kina ez. Izo eta hotza da. Izotza. Osondo. Erdi istripua, baina sartu da. En puntu bikote. Bale. Bai. Aitor Aritz, erakustaldi bat eroglifikoetan bai, ezta? Albada? Entrenauta? Pixkat. Bueno. Osondo. Lehenengo eroglifiko bat, denpora. Nire gustukoena da... Kolotaloa. Kolorea. Kolore... Berdea. Bai. Osondo. Koko erdiak kolo dago. Kolo eta ore hori berdea da. Kolo, ore berde bat. Kolore berdea, osondo. Mailota, ze koloretakoa? Hori, Bai? Albada. Eira. Erositakoa. Hombre. Vale. Bigarren eroglifikoa denpora. Zu hartu zuen. Zer da? Turnak. Tur? Binak. Turbinak. Osondo. Frantziako turra. Atzen duta turbinak. Bale, turbinak. Osondo. Turrean parte hartu duzu, Bengoz ez. Hortxe, Bueno, bultziten, baten bati. Zaleak. Eroglifiko zaleak ere bai. Puntu! Aitor eta Aritz. Maiot hori da Laudioko ikastolako gure publikoko kideek dute, zalantzarik gabe. Abesteko prest, Bai? Bai? Bat, bi, ta hiru. Ondo! Irribarrek laguntzen dute, Hori da. Ondo. Asmo onari ze maillot ematen zaio, ze kolore? Ez dago igual. Bueno, segi hortan. Ondo Laudio. Ondo. Mikel eta Aritz, lemiziko eskua. Bata bestearen atzetik. Zein da Ingalaterrako te popularrena, te berdea, te beltza, kamamila edo gorria? Te beltza. Beltza? Oso ondo. Tea time. Oso ondo. Eskutitza, 20.730 kode postala duen herrira bidali baduzu, nora bidali duzu? Mendaro, Hondarribia, Azpeitia edo Gabiria? Venga. Azpeiti? Oso ondo. Hene batzuk? Erantzun. Fanbeltz bueltan da, ze mierda uste wamba, I'm the fucking black mamba. No time for samba, gaur itzuli ipurdik ez, ipurdik muitu aziteia bastante wine shape. Boa, segulakoa. Noren izen artistikoa da, Monsieur Le Crepe. Gorka Suaia, Sergio Ordóñez, Jon Tolosa edo Juan Txarakama. Sergio Ordóñez. Juan Txarakama. Jo. Glaukoma taldeko abeslaria, besteak beste. Hogetako ze animaliak ez du esnez elikatzen bere kumea? Pingüinuak. Ze ematen dio ba? Arraina. Arraina txikitua. Horrela, mokoti mogora? Horita. Ez da guaztuna? Noski. Jaro? Ja, bakarra, Hori. Artista betako nork ditu. Kolore ezberdinetako begiak. Rosaliak, Karol G, Aitanak edo Nati Peluso. Nati Peluso. Egia esan, lentilla bat jartzen du, Ez du ustez berezkoa, hori. Baina, elkarrizketaten eta ala agertzen da bai. Mikel Aritz! Horrea. Bai, zindagizut, ez dizut dara inoiz gezurrik esan eta zaude ziut. Norrentzun dugu kantuan? Kaukorikura, Demo de Quartet, Golden Apple Quartet edo MT Lau. Golden Apple Quartet. Demo de Quartet. Hori bai. Oso ondo. Teletra, askatzeko aukera ere bai,
Oiana Aranak berria egunkarian idatzitako amorrua emango dit, iritzi artikulutik aterata. Bata bestearen atzetik, ez? Aurrera ba? Zenbat Kelvin izatera hel daiteke tximista? 30.000, 40.000, 50.000, 60.000. 60.000? Errebotea? 50.000. 40.000. 30. Gu batzuk? Mendian honako markak ikusi badituzu, ze motatako ibilbidea dela adierazten dute? Ibilbide luzea. Oso ondo. Askatuko dugu. Bai, Ozen bada? Nola egiten diren jakin gabe, gauza asko egiten ditut. Egia da? Honek da nadaki. Zu jakinda. Ondo, komo bina? Ondo! Gorazte Irune, bestarren beste, puntuak jaso eta komodina irabazi aldala. Zuen eskuak dio, eta zuk zer nahiago duzu? Zein izan zen Pixar animazio etxeak egin zuen lehenengo filma? Toy Story, Nemoren Bila, Cars, Luka. Toy Story? Oso ondo? A letra. Entzun? Ze urtetan kaleratu zuen Zetak taldeak egan abestiaren bideoklipa. 2018, 2020, 2022, 2023. 2022. Ez da. 23. Bez. 20. Bai. Ni agertzen naiz hemen? Bai? Ikusi Ah, duten ez, cameo bat eta agertzen gara segundu erdiz. Bai, hori kotxekue. Pello ondo, Kotxekue. Hori da. Kotxe bate. Hori da. Bai. Eta gu horrela, tak! Nahiko. Egun guztia pasata gero bai, esan. Ze segundu erdi, dena den, Gorazte Irune. Ze lurraldetan dago Santi Mamineko Aizuloa, Lapurdi, Nafarra Berea, Zuberoa, Bizkaia? Bizkaia. Oso ondo. Te batzuk, entzun? Basere batekue. Da etorten zan ona. Da bakizu erderi eta erdirarek izakuk izaban ezer egiten erderari. Da, egun baten honek Don Gregoriok esan zon, Don Gregorio guztu. Ze herritako euskara erabili du ahotsak.euseko Jose Santi Agirrek. Iekue, berritxukue, elgoi barrekue, muskizekue. Berriatua. Ea. Oso ondo. Bai. Aitor Aritza eskatzeko aukera? O letra. Bai? Saiatuko, Oso ondo? Ez eman hautatzeko. Zer? Ez dakit. Bueno, saiatu gara. Bori ondo da, ez eman hautatzeko kirmenen olerki baten zatia. Ze koloretakoak dira Hong Kong hiriguneko taxiak? Horiak, gorriak, beltzak, txuriak. Txuriak. Errobotea. Beltzak. Errobotea. Venga. Horia. Gorriak. Taxi gorriak. Ene letra. Ze bi ozeano elkartzen dira Afrika hegoaldean? Barea eta Atlantikoa, Pazifikoa eta Atlantikoa, Indiakoa eta Pazifikoa, Indiakoa eta Atlantikoa. Neskak. Afrika hegoaldean. Bota bat. Indikoa eta Atlantikoa. Ondo. Erre. Askatzeko aukera. Goroste Irune. Ez esan hautatzeko. Ez eman hautatzeko. Ez eman hautatzeko. Bai edo ez? Aurrera. Ez. Ze bikotek egin zituen saio gehien miluzteko aurreko denboraldian? Aritz eta Joseba, Mai eta Inoa, Ibon eta Beñat, Maider eta Inoa. Ibon eta Beñat. Aritz eta Joseba. Oso ondo. Ja ba, beste egiten dugun, Asmauko dugu, Asma, hori da. Esan. Ez eman hautatzeko itsasoa eta lehorraren artean. Bai. Itxasondotik. Eta lehorreta. Komodina.
Zondo bikote! Eta hirugarren eskua, zuena, Aitor Aritz. Idoiarena. Zergatik du logo urdina Facebookek, arrazoi estetikoak, daltonismo arazoak, konfiantza transmititzeko edo estrategia. Konfiantza transmititzeko. Daltonismo eraso. No? Norenak? Beranak? Zeba asko horta. Ha? Aritzepe bai, aritze esan zen duen. Ez, dislexia. Dislexia, aparkatu dana. Dana ez. Zuckerbergek berak omen du daltonismoa eta horregatik. Bale. Begira. Ondo. Ze urtetan entzun genuen Grease the Lighting, kantua. 78an, 81an, 86an edo 89an. Nahi gana. 98. 1889, hori da? Hori da. 1998. Oso ondo. Letra. Nola du izena argazkiko kirolariak? Andrea Agassi, Steffi Graf, Monika Seles edo Magdalena Maleva. Magdalena Maleva. Steffi Graf. Gure Steffi, idolo bazan hau, Ge batzuk. Aitor Aritz. Kolpe eta kolpe bakoitzak tope. Izarrek diote, errezazu zerua. Ae, ae, ae. Ze hitz estali dugu kainakairen kolpea bestian. Baionan, Iruñean, Bilbon, Gasteizen. Gasteizen. Kolpe eta kolpe bakoitzak tope. Gasteizen izarrek diote, errezazu zerua. Maiaren hitzak? Aitor Aritz. Eskatu nahi? Bueno, ez. Zer gisa erabili izan zen ketchup saltsa 1834 urtearen bueltan? Sendagaia, pintura, saltsa, lixiba... Pintura. Egon ziteken? Sendagaia? Oso ondo. Oi? Eta egitze sendatzeko? Ba, ez dakit, bai oso nahi da, piztineko gure metxak berdetzen dienien, horitzeko oso nahi da. Ketchupa, Mikel Aritz? Aurrera ingo dugu ba? Nola zuten izena, hasiera batean, Spice Girls taldekoak. Touch, Return, Shine, Star. Shine. Rebotea? Touch. Touch! Ondo. Idoia Surmendiren kantu baten zatia da. Vale. Bai? Bai. Ez? Aitor Aritz, aurrera ba? Bai. Zenbat kilo pixatzen du kurlineko harriak? 6 kilo, 12 kilo, 20 edo 24? 12. 20. Horren beste? 20 kiloko harri bet, modio. Zotzetan, gozo. Bai. Eta? Zalantzak, oraindik? Ba... Aitor eta Aritz? Nor da errenteriako mugaritzeko sukaldari nagusia? Ander Runda, Edorta Lamo, Andoni Luis Aduriz edo Aitor Arregi? Aduriz. Ondo. En el letra, eta? Zer diozu, Segi? Segi. Hori, puntu bila. Nola esaten zaio indargabeari ziburun, eluntzia, eskaia, pastana edo gisala? Gisala. Pastana. Bai? Eluntzia. Oh. Eskaia da ba, eta azken Azken errondara.
Adidanok. Nola du izen aktore honek? Anthony Quinn, Steve McQueen, Marlon Brando, Rock Hudson. Marlon Brando. Ze guapor. Bai. Barearen alde egin. Ba, askatu behar. Aitor eta Aritz, saiak ere egin. Badaude. Barearen alde egin dugu iez, sare gabe, bare gehiago daude. Zemat bare. Kako la falta gaina. Bai, marearen alde egin dugu iez. Como iez. Sare gabe, kate gehiago daude, hori falta. Marka gailuetara goaz, Adidanok 510 eta komodina Mikelek eta Aritzek, 500 Gorostik eta Irunek, Aitor Aritz, 360 eta komodina. Zein da zuzena? Serio jarriko gara, talde bat agurtu behar dugu, proba hau eta gero. Mikel Aritz, zeuek erantzuten hasi. Tenislariak dira. Jimmy Connors, Virginia Wade, John McEnroe, Stan Smith, Anne Hathaway, Boris Becker, Sun Yat-sen, Martina Navratilova, Jonathan Rhys Meyers, Billie Jean King, Steffi Graf. Steffi Graf. Fresko genuen datua. John McEnroe. Bere aserrea. Martina Navratilova. Estatu batu arra eta txekiarra. Jimmy Connors. Zondo. Boris Becker. 6 Grand Slam irabazi zituen. Alemaniarra ezaguna, Aitor Aritz. Rhys Meyers. Aktore Irlandarra. Hau da, Tudors, ezta? Match point, beste. Bai, Tenisare giratuta, begira. Tudorreko Enrique Zortzigarrena. Mikel Aritz. Sun Yat-sen. Mediku, politikari eta filosofari txinatarra izan zen. Gorosti eta Irune. Erantzun oker bakarra dago. Stan Smith. Ondo? Planto egiteko aukera, baina agian deskartez be egin dezakezu, Zeuek ikusi, 60 puntu. Planto egiteko aukera. Bi ondo dauz? Bai. Virginia Wade. Eta? Billie Jean King. Anne Hathaway. Aktorea baita. Egon da berro, 30 puntu. Gorosti eta Irune bentsat. Oso ondo! Gorosti eta Irune, zeuek erantzuten hasi, bigarren errondan, txakurra arrazak dira. Abutillu, Akutxua, Akita Inua, Bulldoga, Border Collie, Border Revierra, Txou-txoua, Dobermana, Kigalia, Dalmasiarra, Golden Retrieverra. Bulldoga. Britania Aitor handian. Aritz. Jatorria duen txakurra. Border Collie. Opa zuek. Dobermana. Bi Doberman beltz. Bai. Gorosti eta Irune. Dalmasiarra. Aitor Aritz. Golden Retrieverra. Erresuma Batuan sortutakoa. Txou-txoua. Gorosti eta Irune. Bi erantzun zuzen. Border Retrieverra. Mark Knopfler abeslariaren abestia da hori. Aitor eta Aritz. Kigalia. Ruandako hiriburua da. Mikel Aritz. Komodina. Eta... Txakur japoniarra eta... Eta Planto. Eta Planto, 70 puntu zuentzat, Akutxua, abesti baten izena da. Akutxu. Hirugarren errondan Aitor Aritz zeuek hasiko zarete erantzuten eta New Yorkeko kaleak dira.
Broadway, Park Avenue, Trippie Redd, Wall Street, Yellow Palm Street, Fifth Avenue, St. Mark's Place, Dopesick, Washington Street, Madison Avenue, Bowery Street. Broadway. Kale ezagunena. Wall Street. Burtsa, eta beste. Park Avenue. Five Avenue, bai. Manhattanetik Bronxeraino. Five Avenue. Bosgarren etorbidea, bai. Diorrak eta erosteko. Mikel Aritz. Madison Avenue. Upper East Side gurutatzen duen kalea. Gorosti Irune. Washington Street. Osondo. Aitor Aritz. Komodina. Bi zuzen, komodina erabiliko dugu. Bowery Street. Ondo. Eta zuzen bakarra geratzen da. St. Mark's Place. Osondo. Oi, euna horreita harpuntu gehiago, Mikel Aritz. Bikain. Markagailuak 750 Mikel Aritzek, 650 Gorostik eta Irunek, 370 Aitor Aritz. Hortxe ibili gara borrokan, Hau txirrindularitza lasterketa balitza aldatan gora ere. Arnaz ez duka. Azkenean ezin, arerioko gorrak izan baitira, Aitor Aritz. Bai. Fuerte jondia. Baina, gozatu dugu lasterketa? Bai. Ondo Bai. pasa. Montza, bai, aukeran. Ja, esprimo buko bat izan da, etxera joan behar. Baina lanak oso fina egin da, benetan, Lehiakor, Aitor pozik, ez da? Bai, gusta. Itxura alakoa duzuta. Oso, ondo, Aritz? Ez hainbeste. Bueno, baina tontodromoan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko etortziarren miluzera upazuek! Final erditan, Mikel eta Aritz. Gorosti eta Irune, sokatirarako prest? Bai. Ja zuzenean, arnaz hartzeko tarterik ere eman gabe. Bueno, arnaz ez duka ere ezkara iritsi final erditara, ez da? Ez, tranquiltxuo. Nik eroso. Aurrekoan ibili gine pixka bat, nora ezean edo, sokak? Bai, Harrapatu gintuen sokak. Maria eta. Bueno, ia gaurkoan ezen alakoro gertatzen. Atzeratik, Erne, zuek erantzuten lehenak, Bai. Hartu lekua sokatirara guaz. Denbora, ze musika taldek egin zuen agur bira, azkena gure alde lelopean. Zetak. Ertzainakek zenbat kontxonante ditu kaiola hitzak. 3. 2. Ze errekatan egiten da Oxford eta Cambridge arraun taldeen arteko estropada. Nun? Ze errekatan. Tames izen, nola jarraitzen du Pantxo eta Peioren kantak. Nik ere nahi nuke izan... Nik ere nahi... Urtsintxa bezala, ze hiriburuk ospatzen du bere txokolatea urtero. Paso. Baionak, zein gorputz ataletan daude bikiak. Hanketan. Oso ondo. Ze herrialdetakoa da Greta Thunberg ingurumenaren aldeko aktivista. Suediarra. Nola du izena xakean erregea ez atzera ez aurrera geratzen den jokaldiak. Xake mate. Xake mate. Bizkaiko zein herritan antolatzen da Sormene Kulturplaza. Bilbon. Galdakaon, ipuinetako zein emakumeren lagunak dira zazpi ipotxak. Edurne zuri. Ondo. Nor izan zen Mano Negra taldeko abeslaria. Paso. Manu Chao, ze koloretakoa da Kaliforniako Golden Gate zubia. Zuria. Gorria, zein da Afrikako oroitzapena filmaren emakumezko aktore protagonista? Meryl Streep! Gorosti eta Irune sokatira egin bidu. Bai, orain sokatirak ibili behar gara purtsuet. Igual botxia, utziko dugu alde batera. Minutu batzuk, Gorosti Irune. Erdilo nao, erdilo. Bai, esaio oso nahi izan da. Pena orain, sokatira askartzu honetan agurre esan behar, baina urren mobilu izan zeuen zain. Eskerrik asko. 10 saiotan, 10 final jokatzera iristen bada bikote bat, horrek esan nahi du, bikote hori. 10rekoa dela. Mikel eta Aritz. Bai. Bakoitzari berea. Ez duzu paregorik sokatira mentzat? Bai, bueno, sokatira ondo. Bueno, sokatira hau egesa izan da, espero baino egesagoa baina.
Arerio gogorra bat duzue. Zakua bera, alegia. Bai. Gogortzen eta gizentzen ari da, Erne. Gaur, jokoan, 6.175 euro! Eta txaloak zuei orain, Laudio ikastolako lagunak. Onak! Publiko ona. Bai. Onak! Bueno, eta sartu euren zare sozialetan eta ikusi kamisetak eta Sahararen aldeko lanien da biltze gazte hauek eta. Etxekoei deialdea gurekin bat egiteko. Finalaren momentua iritsi da aplikazio batera. Mikel Aritz, holan galdetu, urtaro gustukoena? Agustua. Ez uda bakatu. Ja, beztu, galdera txarra. Erantzuna txarra. Tensioa, ja. Bai, uda. Uda, ondo pasatzen du udan. Irakasleentzako uda. Claro. Irakasle zaeten ez desango, zeatik. Gero batzutzat udaberria oso poetikoa. Polita baita, Udazkena bitu ja koloriak eta... Gero neguak eskiatzeko ere. Eskiadorientzat, bai. Nik udaberria esan maizu. Udaberria, Ni be uda salien. Osondo. Sortean Mikel Aritz. Eskerrik asko. Udarekin galdera. Aurtengo uda sasoitik kanpo ospatu diren edo ospatuko diren ekitaldiak dira. Udanez, denbora. Getxoko komiki azoka bai edo ez. Uda sasoitik kanpo. Hori da, Floraldia. Floraldia. Uda sasoitik kanpo bai edo ez. Pasaia Itsas Festivala. Esunek Itsas Festivala da. Pitirijai. Pitirijai, Tolosan. Euskal Encounter. Udatik kanpo. Zinegoak. Udan ez da izango. Almadiaren eguna. Udan izango da. EHZ. Uda sasoitik kanpo bai edo ez. Herri berriko antzerki jaialdia. Udatik kanpo izango, bero bizitxana. Azkena Rock Festival. Donostiako klasikoa. Egia estatu egingo dugu. Seiakatz. Temporaz larritxu, aldaketak egin. Vale. Etxoko komikea. Uda sasoitik kanpo ospatuta bai edo ez. Lauakatz. Bakizuen bat egin ditu da. Etxoko komikea Euskal Encontrara. Una pasoko begez. Azkena Rock Festivala. Ez hori udan da seguro. Euskal Herria zuzenean. Ikustu baiet. Ez dakit. Eta zinegoak. Egia estapenik bari geratu gara. Nik ez txezeta egin ez. Mikel Aritz. Amaikakoa kokatu dugu urrezko galdera. 40 edizio baino gehiago egin dituzte zeintzuk denbora. Zinegoak izango da. Zinegoak izango da. Zinegoak berria. Dorosteko klasiko bai. Eta Almadiena. Hori berriz izango da. Bai. Paseko Itsas Festivala, Floraldia, Getxoko komikea azoka, Euskal Encontrara. Bo segundo. Sartu. Zozer, sartu. Mikel Aritz, zalantzak. Ba, asko. Denak. Bai. Donostiako klasikoak kenduta. Galdera egiteko modua be... Esango nuke alderantzizkoa zen, Udan bai ez... Udan dena ez ezkoan jarri behar zen, hori da. Getxoko komiki azoka, bai eskoremuan geratu da, zuzena da? Uda amaituta segidan ospatzen baita, irailaren amaiera. Loraldia? Martxoan, Bilbon. Udaberrian dator, Loraldia. Donostiako klasikoa zer, Aritz? Udan, abuztua bueltan. Turra eta gero. Bai?
Bai, eta urten Joko Olimpikoak direla eta aste bat atzeratuta abuztuaren 10ean izango da. Azken horrok. Gasteiz. Udan. Bai. Uda seran hain zuzen, urtengo edizioa ekainaren 22 artean ospatuko da. EHZ eta Euskal Herria zuzenean udan. Ekaina amaiera, uztaila sera, arberatze zilekoan izango da urtengo festivala. Titiri jai, udan kokatu dugu. Tolosan esan dugu, ari? Ez, bai, baina ez dakit. Bai, Hala da, Tolosakoa da. Tolosan, bai. Zuzena da? Tolosa baina udazkenean ospatzen da. Pasaia Itsas Festivala udaberrian, Almadia eguna, Burgin, apirila amaieran izaten da, eta hortik aurrerako besteak, udan jarri behar genituenak, Euskal Encounter, uda bete-betean, zinegoak uda hasi eta beraiala, ekainaren azken astean, eta herri berriko antzerki jaialdia, uztailaren amaiera aldera. Uda bete-betean aurreko urtean, bertan egon ginen 45 gradurekin. Mikel Aritz, 125 euro eskuratu dituzuen. Zuen 3.825 euro oiei gehitzeko da hau. Aldatu, egingo dugun 1.000 eurogatik, kopuru hori. Horretarako, urrezko galderaren erantzun zuzen bikoitza beharko genuke. Mikel Aritz, urrezko galdera. 40 edizio baino gehiago egin dituzte, zeintzuk, galdetu dugu. Donostiako klasikoa, Aritzek argi, eta garbi, zeukan hau. Bai, Aritz? Bai, no, Mikel Epegai, bai, 40, ikuste baietz. Zemat? Ez dakit zemat izan, 60 edo, 60 buelta. Zan beste ez. Bat, nina postu? Eta, postu. Venga, 50. 50. Donostiako klasikoa baiezko eremuan, 40 urtetik gora, 40 ediziotik gora. Zuzena da? 53. Eta 3. Ez asmatzeak zigorrik ez du zentzortan lasai. Zalantzan egon gara? Bai, gauza asko ikusten dituzu eta ez dakit. Batzuk barriagoak, agian, baina... Zalantza zeinen artean? Ez dakit, Almadia, ez dakit, igual berria da, Almadia nahi izan berri dute. indartzeko, baina ez dakit, ikuste. 1.000 euro jokoan, Mikel, Aritz. Almadiaren eguna. Urrezko galdera, erantzun zuzena da? Titiri jai, behar denuen Mikel eta Aritz, baina namurik bat ere ez, 125 euro gehiago gaur, 10 saio, 10 final, hau bazuek! Eta etxeko begiek